Ohiko bihurtu da Ordiziako hartzainegunean ardiak kalean ikustea. Jende mordoa biltzen duen ekitaldia du urteoro eta halaxe izan da gaur ere. Negua beheko larreetan pasa ondoren udaberrian hartzain eta ardi mendira oinez joaten zireneko oroitzapena berritzen du ekitaldiak. Idiazabal Gaztaren eta Latxardiaren erakustoki izan da beste behin Ordizia. Eta erakustoki hori aintzat hartzen dute hartzainek. Bai gazta, bai ardi, gure mundu hau jenden aurrera eramateko eta ikusteko mendanok. Eta ikustera etorritakoen artean inguruko jende ugari eta baita urrutiko bakarren bat ere. Conocí a dos chicos maravillosos, Nayara y Iraitz, y me han traído para conocer todo el País Vasco, especial Guipúzcoa y por supuesto el Talo. Udaletxe barruan omenaldia egin zaio gaxoantzean dagoelako etortzerik izan ez duen Nestor Basterretxea eskultoreari. Eta sariak izan dira gaztagintzan nabarmendu diren Joseba Intxausti Ordiziarrarentzat eta Arizkungo Gorramendi gaztandegiarentzat. Fitur azokako zuzendari den Ana Larrañaga Zumaiarrak egin du Idiazabal Gazta berriaren aurkezpena. Idiazabal, natura gazta bihurturik. Idiazabal